Ba, listo, grabatzen, Vale. Piskaten hortik ez zailo ikusten. A ver. Kulatu putxuet. Hola, vale. A ver, egon, ba? Listo? Bai. Venga, prest, bota. Txuri balantzia? Bai, egon, bai, errazizu. A ver. Hola. A ver. Vale, listo. A ver, jarri eskutsat ezkerrago. Bai. Hor. Zuten da, ez? A ver, bat, egin proba. Proba egin. Kexo gabon, gaur bezala. Vale, bai, ondo. Bai, prest. Venga. Listo? Ba. Venga. A ver, kotxeko. Venga, 3, 2, 1, grabatzen. Kexo, gaur bezala hemen Guapi telebistan, oain kontan Groseko auzoan gaude, antza denez, abisua jaso dute, ze hirugarren pisuko, ate horreta kaleko hirugarren pisuan, matxura kortozirkuito bat izan omen dute, ezakigu zertatu den, eta horregatik, bueno, hitz egingo dugu elektrikariarekin, argindarran teknikariarekin, abertze esaten digun. Kexo, gaur, zer gertatu da, Guapi telebistan da? Egia esan, ezer berezinik ez, abisu bat eman digute, telefono zeitu digute, eta esan digute azure eman dagoela hirugarren pisua. Hirugarren pisua baina ez da? Bai, baina, bueno, ez da... Barkatu, berriz zengo du segundo bat, jarrizu ezkerrago, eske bestela ez ditungi grabatzen, jarrizu aurrerago. Aurrerago, hor, barkatu, Bai. Hemen? Eske ezako, itizu kontrolitza egin dizu atzeko zerak. Hala. Urbildu gehiago, zurine? Hor, berriz, 3, 2, 1, grabatzen. Vale, orduan, abisua, zen nolako abisua eman dizuete? Ditu digute telefonoz esanez arazo bat zegoela, arazo elektriko bat, hirugarren pisuan, eta egia esan hau izatela, zein gau egin ditu dugun instrukzio arrunta ez da, Euskalo, zer berezinik hasiera bate, baina... Oze, perekin negoko gara? Bai, tira, claro. Bueno, nizia zer berezinik... Barkatu, moztuko grabatzetik, Bai. Importa zaizu zurekin negotzen bagara? Horra zai. Vale. Ez egin horrela zer benesan. Vale, honen dutia mikrofona hemen ataskatuta. Epa, Ja, listo. Vale. Bueno, osatxu bet, badakigu ez dala zer berezia, ez, baina... A ber, baina nahi dugu... Barkatu gaztexera ez da. Vale, osalan, emozio apur bete monei diogula honei. Badakigu egun egiten duzain gustatzat dara? Egia esan honek emozioan dirik ez du izaten horrek. Bueno, tira. Bueno, vale. Hausen zora niko, Zari batia. zari larria. Bueno, lasai. Ez dakit, ez dakit zinta badabilen ongi edo ez? Ez dakit. A ver. Bai. Bai, holan jartzen batzu... Bai, hoi ondo da. Vale. Ze, linterneriko... Zer, hirugarren pisua da? Igo bai ezke eskarretat. Bai. Mendik. Gero begiratuko dugu. Ez dut ezer ikusten ikamarak inemenean, segundu bat, mamar diot, night shoten eri, hanpizkate. A ber, zaila ikusten dut, a ber, Bai, ya está, ya onda. Bueno, hau esan, izan da edozen... Zuri inezak izan benen plan, gora goaz, eskaleretan, eskola konzervatioa. Segundu bat, barkatu, Bixe, gora goaz, antza denez, teknikariek esan digun bezala, asenzora ez dabil, igogailua ez dabil, matxuratuta omen dago baita, argindarraren kortozirkuitoa izan dela eta orduan eskaileretik egotzen ari gara hirugarren pisura. Ondo, venga. Hau da ja? Ez, bigarrena... Utziko gara batzatik gaina, Bai? Zer bai? Hola! Kaixo! Zer soinua zein horiek, ez? Bueno, zer izan dabil? Zer soinu dabil? Ez da izango. Ezer? Bai. Ja, ahotsa zein horiek, ez? Ahotsa gehiago zezkit? Etxena ahotsa batzuk horiek? Ez da, nik zaratan entzun dut, baina egia esan, jakingo bazen dut, ez da gauza arraro betokatzen dugu kasetoan, Baina horretaiko bat ikusineko genuke. Pixka beldurtzen ari nez, ja, Zer pisutan gaude, bigarren pisuan gaude, ja. Hirugarren B. Eta... Ez enfokatzen ari zer katxarro hau, ama erron pixkat? A ver... Bale, ya está. Zuri enfokatu fondo eta gero ja dana horretik. Bale. Bai. Hemen txegaude. Hirugarren pisuan gabe? Antza denez, matxura... Momento, berriz, un segundo bat, Vale. Jaldi fekioak pixat ez. Egon pixate... Markatu, segundo bat. Bai. 3, 2, 1, grabatzen. Bueno, heldu gara hirugarren pisura, eta, bueno, antza denez, matxura, hasiera baten pentsatzen dugun genuen, baino, larriagoa da, ez baitago erekin osoan argindarrik. Hola?
baina, bueno, sartu gara den hirugarren pisura, abisua jaso duten... Barrenera sartuko gara? Hola, buenas. Joder. Soy Antonio, el electricista. ¿Me habéis llamado? Hola. Bai, hostia, baina. Hola. Bai. Vale. Hola. Joder. Ostras. Hola, buenas. Hostia, mira. Zer da, Soy Antonio, el eskoldea? electricista. Bueno, quedo con un equipo. Joder. Bueno, uste dut, ez dura ongi grabatu, ozera, borroso ikusten nun, baina ez dagoen, baina ongi dago. Venga, Bai. rato, bai, bago jo. Joder, ze desastrea dagoen sukalde hau. Jo sé. Qué pasada. Venga. Ta tipo, zin, Tipo, non da nora tipoa? joan ja. Nora joan da? Eta ez dakit, pasillotik eta Joder, eta gu sartuko gara? Bai. Eta hartu dut, eski ez dut ez ikuste. Joder. Eta non sartu da izana? Etxe, pentsatzen nun baino. Zea, Ja, ma, shh. bueno, hemen egon Non sartu da tipoa? Hemen ez zan desarretuko bello, hemen... Joder, me cago en la leche. Hostias. Hostia. Joder. Joder. Barkatu ez, nahiago nuke horako sustuek emango ez, barkatu, ja serio, nahiago horako sustuek ez Bueno, ya, vale. Baina lanen ere gara, osea, ez da hemen tontak eritan, tío, osea... Hori da. Gauza bat, ez dago inor etxean, orduan... Guazen beti orduan, listo? Normalean... Guazen ja, etxetik orduan, ez badago inor? Bueno, egon biskatu. Nik behintzat, behiratu garen, normalean, egoten da kaja elektrikoa etxan sarreran. Vale, guztiz lasai, jo lasai. Jose, bekare. Bai, gu hemen gertu gara, lasai, tío. Joder, tío, qué cabrón, tío, macho. Gu hemen. Bedurtu inen momentu bat. Ikusten duen, hola, argilla, en plan, tipo azan, hola, linterna. Hostia, ez du barratuko gehiago, bale, ja, ostras. Ez, ja, hemendik etxera. Acojono. Hemendik etxera, ja. Bedurtu nazti porekin, baya friki, tipo. Zer da hori? A ver, bane. Ai, ama, egon, zeparatzen da, Mikro. zeparatzen. Ostia, lurrien dago, Lasai. zer da? Baina, zeparatzen da. Ostia, goko nazen ere ja, Ambulantzia. Deitu ambulantzia. Vale, lasai. Ostia, zer da, tío? Vale, Josep, egon. Ez du koberturak, tío, ez du koberturak. Erdu, guazen emetik. Guazen hemen dago. A ver, lasai. Vale. Ostia, zer da hori, tío? Josep, tipa gara. Zer da hori? Tipo ez da hori! Guazen, Josep. Isilik, mejera. Baina, isilik, Josep. Egon el acojonatu. Josep, vale, lasai. Zuk isilik da ez mugitu. Kamara telefonutu, kamara. Kamara bakarra. Ezkarapen demogoituko. Ikusi nahi dut agar nagoen. Ez da baino. Lasai, igual alde ingo. Lasai. Ez da baino.